Ameri goikoa basarriko produktuataz, guk famili osoa arduratzen gea bai produzioak eta salmentana, ez? 2 hektareako terreno saila dazkau, eta, dazkau, hektarea eta erdi kanpo librean egiten deuna, eta beste hektarea erdi bat invernaderotan. Goizeko 6-tan jegitze gea, lehenbiziko gauza, gozaldu, eta astegea furgoneta kargatzen, eta merkatuko gauzak prestatzen, ez? Donostira juteko. Orduan, hori, tomatia, letxua eta tipulinak, baina danen, eta, holaxe, kargatu eta fresko Donostia. Gure baretzatako produktu interesgarriena edo, gehiena saltzen dana, haude da, letxuak, letxu freskoak eta itxura harrekoak. Hilabete baten barru atatzea, freskoal, berde atia atatzea, eta geho, nola moztutze baiteun, goizian bertan, iristeia merkatua, hori ezin hobea. Letxun asuntu hau, ustet ne alaba gobeto esplikatuko izela, orduan behakin utziko izela. Hemen txarrapatzea zue, letxu moztutzen, gaur nahi tokatu zait. Atxa 62 urte batzu eta pixkanaka nien naiz bere errelegu hartzen, eta nien eriz naiz, tomaxen alaba. Oain erakutsiko izkitzue guk erabiltzitugun letxu motak. Hauek txek dira guk sasoi hontan eukitzitugun letxu motak. Hau da, betiko letxua berdia, letxua gorrilla edo roblia, eta hau kogoilua deitze joguk. Hau betiko letxua, ohikoena gure sukaldetan, eta izatea, ederrena, haunditxona, ostuare eharra izatea, eta daka testura harra oso adibidez, haragilan onduan jartzeko da ideala. Hau, letxuga gorrilla edo letxuga roblia, erabiltzea gehien bat, adornatzeko, beha bakarrik jateko goxua da, baina normalian berdian onduan, kolore pixkat emateko ensaladai. Hortako, eharra da. Ostua du finagua, testurare bai da finagua. Eta roble hau, oain arte etzan gehiago erabiltzen hemen gure sukaldetan da, tuteran da hola erabiltzen asko Naparruan. Baina pixkanaka sartzen nahi da eta netzako da mundiala da. Daka kraskatxugua edo da, ur gehiago dakalako, eta da ostua potxoloxeo, eta da oso goxua. Hau da oso tipikoa jatia, endibia jateian bezala, antxoa batekin eta hola refrito pixkatekin oso goxua gelditzea. Esan dizueten bezala, bakoitza modu desberdin eta jan leike, baina ensalada ehar batean, 3 batea, da mundial. Ikusiet persona egokiai urtziko jotela nire testigua, nire alabatxuai, eta espero dut ondo eramatea, beha guztu handi zaitzea eta pozina horrekin. Joseba, hemen gure etxeko produktuakin indako ensalada ehar honekin uzten zaitugu eta honekin ingo deu txin-txin. Hartuta, honekin.